Kaixo, denboralerroak sortzeko, tresna oso erraz bat da Flippity. Flippitin sartzeko, idatzi flippity.net eta sartu flippity.net webgunean. Txantilloia asko daude, baina kasu honetan, guk egin nahi duguna da timeline edo denboralerroa. Ikusteko nola geratuko den, begira, hau da adibidea. Hau da denboralerroa, eta urte baten gainean sakatzen badugu, luzatzen da informazioa, inkluso argazki bat, edo bideoa. Nola egiten da denboralerro hau? Esan duguna, sartu flippity.neten. Aukeratu denboralerroa. Eta sakatu template edo txantilloia. Txantilloiak jabeari ez aldatzeko kopia bat egin behar duzu. Non dago kopia hori? Zure driven, zure unitatean, hor dago egin duzun kopia. Jakina, txantilloi honen informazioa ez duzu erabiliko, ezta? Ezabatu hautatu dena eta ezabatu orain zure txantilloia hutsik dago. Hasi betetzen, jarri urtea, hilabetea nahi baduzu, eguna, izenburua eta azalpena. Kolorearen zutabean, adibidean ikusi dugun bezala, jar dezakezu ingeleraz kolorearen izena edo kolorearen kodea, edo bestela hutsik. Media da argazkia edo bideoa. Hemen sartuko dugu YouTubeko bideo bat. Bideo edo argazkiaren oinarria eta esteka. Izenburuaren esteka. Adibidez, Wikipediako informazioa edo zure eskolako webgunea irekizeko. Eta horrela egin behar duzu banan gelaska guztietan zure denboralerroa sortzeko. Eta bideoa ez guztietan, baizik eta hemen edo hemen. Behin beteta txantilloia, hurrengo pausoak ezinbestekoak dira. Lehenengoa da, sakatu fitxategia eta argitaratu sarean. Baieztatu, saiozu baietz, argitaratu nahi duzula. Oso ondo, itxi. Eta bigarrena, klaro, txantilloia beteta dago. Baina non demontre dagoen denboralerroa? Hemen dago. Get the link here. Edo, lortu hementik esteka. Sakatu hemen. Eta hemen gainean sakatzen baduzu, ateratzen da esteka. Hemen dago zure denboralerroa. Izenburuekin, bideoarekin, deskribapenarekin, dena dago hemen. Ez dugu esan, baina txantilloian aukera hau ere badago, options. Adibidez, euskaraz idazteko. Orain euskaraz daude, hilabetea euskaraz dago, baina data ez, alrebez. Hori ezin dugu aldatu. Botoi honek balio du urteak handiago edo txikiago ikusteko. Eta botoi honek balio du detaile guztiak ikusteko edo bakarrik gainean sakatzean. Ikusi duzunez, modurik errezena denboralerro bat egiteko. Bukatzeko, non geratu da gordeta txantilloi hau? Lehen esan dugun bezala, zure driven, zure unitatean, hor dago txantilloi hori. Orain nahi baduzu, aldatu izena eta gorde nahi duzun karpetan. Inkluso, parteka dezakezu beste irakasle batekin edo ikasleekin elkarlana egiteko. Eskerrik asko, agur!